abiatu ginen beraz atratzeko plazatik. Duizeit bi mintzaldi izan zela, nik tipi bat egin nien eta ekakuak. Eta gero hortik abiatu ginen, bena atratzeko plaza etzen beteik. Eta egunetik, egunera ikusten ginuen munginen, siberotik noa joaiten zen. Lehen korrikak eta huaikuk arrun desberdin atutzen. Lehen borroka bat zuzun, lautan oita hamar bimiratik goztik bilakatu iduzu beste handi bat. Euskaldun batekin dakienaekin euskara daiko niz. Eta nik hortan da desafio kalte handiena hortan dugu. Korrika abitu dela ikantxe Bilboan eta mendebaletik arantzatik bezala, segunuz han ataratzen dien berra gatutiela euskaikin. Euskara zaitzeko, pin bat dugula afitxa bat, eta horretik gira euskara zaitzeko. Ikastolarekin joan gogara kilometro bat egitea. Indar berriturik izanen gira, korrika hebentik hasten baita, eta ikusi beharko da beraz nola jarraikiko dugun indar horren luzaran etxekitzen.